Azkenik, Enekoitz Esnaola berarekin izan ginen dokumentalari buruz hitz egiten. Zergaitia, nola, zenbat lan eman duen, galdera hauei erantzun zigun Enekoitz Azpeitiar kazetariak. Azkenean, herriarentzako gelditu den dokumentala herritik bertatik sortu bai da. Proiektu sortu zen lehen gortien, eta nik ikusten nuen, idatzien asko zahola, sokamuturri buruz, Uztarria herrialdizkaien nego artikulu batzuk einitun, gero Urolakostako hitzane artikulu batzuk pasauden. Azpeitiko jaiak liburuen pasarte bat, kapitulu bat, sokamuturri buruzku da. Goi Imanol Eliasek liburu baten ere baitu olako aipamenak, orduan idatzien asko zahola ikusten nuen. Gero 21. mendin bizi ganez ere, irutu zuten, ikusentzeneko zerbait egiti bazaola. Orduan, proposan nion zezenbeltz elkartiei dokumental baten, proiektu aurrea eman zetekela, onartu zuen eta holaxe, udazkenin hasi ginen, helburuek eta hartatzak eta finkatzen, irudi zarrak eta pasauden, eta holaxe ekin genion lanei. Irudi zarrenak 36 dira, 3 minututa erdeko bideoa da, eta gero 86ko beste bideo bat badago, 7 minutuko, eta gero 81, 85, eta bar. Lehen da biziko lana izan zen, irudi zarrak ikusi, eta hautatzen jun, horko momentuik, onenak edo esanguratzuenak. Eta gero elkarrezketak ere inditugu, eta azkenien, realizazio lana Lara Madinabeitiak, nire lankideak, bilok berria.info egiten du lana, arek egin du, eta lan handile egin du bai, arek. Azpeitiko sokamuturrek gutxinez 5 urteko historia baduke. Lehen da biziko datuen 1518ko da, orduan zezena kalin ibilizan, sokikin, baina lehen da biziko datu ofiziala, esan dezakegu 1537ko dela, agindu emantzuen udalak orduen, zezena kalin izateko Espainiko erreginek zeme batek izun da hori ospatzeko udalak erakizun zezena jartzia Azpeitian kalien, baina betire sokikin. Gero mendez mende badaude datuek eta festa askotan izetezan sokamuturre kalien Azpeitian, eta orduan hori irakutsi nahi zen dut batetik. Eta gero bestetik sokamuturren atzin daun lana, jendiek guk ikuste dugu kalien zezena, baina horren atzin daun lana ez dugu ikusten, logikoki. Horren atzien batetik ganauzaliek lan handia egiten dute, garai batin behar ezatute, ganautik bizitzi bazaola, eta gaur egun ez da hola. Orduan, behar baute konpromiso bat sokamuturrei eusteko. Eta gaina Azpeitien iriskuek atatzen dituzte, soka mota horretik, soka horrek asko pixatzen dulako, gero ordu asko nibiltzen dalako, zezenare bai, arratzalde baten 3 ordu terdiko saio izaten da, eta 6 zezen atatzen dituzte. Baina soka horire pixutzu da, eta orduan iriskuek berri zenten dituzte, pixu hondiko zezenak, 350 kiloko muga da. Orduan, hori mantentzi eta azken batin diru da. Orduan, haien sakrifizio eta kompromisue hor dago, ez? Eta gero bestetik sokamutilek ere bai. Hauek ere kompromiso handia erakusten dute, festatan eta ezin dutelako, oiko bestien, oiko zera jardurak egin, ez? Bazkaiek eta parrandak eta barrez. Orduan, hauek ere kompromiso hori erakustu dute, fizikoki ere behaintzat gogorra da, eta hori ere erakutzen nahi zen dut. Azpeitiko sokamuturre zagoarretzen dutenak die batetik argoila, zezena Uztaira lotuta goten da. Hori Euskal Herrien ganauzaliek esan dibenez bentzet, Durangon eta Hondarrabilen, eta Azpeitien harri goten da. Eta ez ordie danetan, beste bi horietan Azpeitien bezain zendo. Gero, sokie jakinez, soka mota hori, pisutxu alako, eta 55 metrokue. Gero sokamutilek, 5 sokamutile oten dira, txuriz jantzita, eta gero ibilbidie herrigunien izeten dalako, kale batetik bestea, eta luzerare bai. Lehen esan duten bezala,
3 ordu eta erdiko saio izaten dalako arratzalde. Karnabaletan, karnabalak jatie astelena asteartie, 32 ordutik 14 zezen hauten da. Horren ikusi, ze presentziaken azpitiko sogamutorek, ez? Orduan, azkenien ezatute ganauzaliek Euskal Herriko plazaik fuertina azpitiko dala. Eta horri erantzunin berra daula, sokamutur zale kopurure oso ondile izaten dela, eta orduan, azpitiko sokamutorrek baitu berezitasunak. Euskal Herrien sokamutorre antzeko ekitaldiek urtin milio izaten dira. Bakoitzeak bere historia, gu jaso izen dauna da azpitikoa. Azpitiko sokamutorren jende asko biltzen da. Hori Fernando Zubiorrek horixek uzaten du. Niztai baina beti jendie, hemen kale hontan bestien, eta kanpotik jendi tortzen da. Azpiti ingurutik, baina azken aldien Valentzi ingurutik ere jendi tortzen da, eta Naparrutik ere bai. Bakizu ez, internetak da, zabaldu iten da, eta jendi etortzen nahi da. Dena ala, fijazkeo ni larretan bezazpiko bideuk eta ikusten naiz baita ere, eta orduan oinaldien, orduan ere jendi bitzazan, baina gutxi jo. Ez da gehiago, arrazoigatik, baina gutxi jo, hor ikusten da topetan edo ezilen atzien, eta oinaldien jende gutxi bitzazan. Asko orduan ere, baina lehenguen aurten zazeazanetan, urrungo handik irugun eta urtarrilin 23 zezena izen zanin, datuak ez daude, baina orduan bezain beste jende ez da egite sekule ibilitzen den sogamutorrian. Asko, eta ikusten da gero baita ere, zenbat lagun hartau zituen diak, 11, asko da hori. Zezenak harrapaute, sokiek bota eta jendien erorikuk, asko da, eta bada datu bat, adierazten duna izugarrizko jende pila ibilizala. Ni sokamutorra betetik bizi zen dut, txikitetik. Hor, garai baten etxezurineko garajetik, ikulutik, atatzen zan zezena, eta han juten itzen, atxekin da ikustea, gasolina parea, eta gero, ibilbidin zer, beti handamen ikusten nuen. Kioskun zala, o gero elizkalin amaman balkoitik ebai. Eta orduan, fijatzen itzen, sokamutilekin, amaman balkoin azpilen lotzen debe, eta betire fijaiten itzen, eta betitik bizi zen, eta gero kaline bai, sokamuturrien ibile, betitik. Goiz, arratzalde eta gau beti. Eta orduan, gero neukere artikulu batzuk egin izen ditut, eta beti bizi zen, eta uste beti bizi izango dela sokamuturra. Gero proiektu hau burura uzitzaidan, eta horre desente implikaute ibili naiz, da ondo, guztua.